Azken asteetan, Tolosan hildako arrai ugari agertu dira Orie ibaian. Honekin kezkatuta, arazoaren jatorria aurkitzeko asmoz, Tolosako udaleko ingurumen saila, gai honetaz arduratzen den Gipuzkoako Foru Aldundiko teknikariekin jarri da harremanetan. Dirudienez, Foru Aldundiko teknikariak arazoaren jakitun ziren, eta ziurtatu dute arrainen heriotza ez dela isuri konkretu baten ondorio izan. Hilda agertu diren arrainak oro har barboak dira, dena den tartean amuarrainen bat ere agertu da. Gertaera desatsegin hau ez da soilik Tolosan ikusi, Orie ibaiaren arro guztian zehar agertu dira hildako arrainak, gehien bat gizakiak eraldatutako ibai bazterretan. Teknikarien ustetan, hainbat faktoreen batuketak eragin du aipatutako arrainen heriotza. Batetik, barboen populazioa asko ugaritu delako azkenaldian gure ibaietan, eta inguruko bizi baldintzak okertu direnean, egoera hau gehien sufritu dutenak beraiek izan direlako. Hildako arrainetako batzuk aztertu ondoren ikusi da, ahulenetako batzuei onddoek eragindako gaixotasun bat atera zaiela. Naiz eta azken baieztapen hau gaixo baina bizirik dauden arrainak harrapatu eta aztertu bitartean ezin izango den konfirmatu. Bestalde, orain gure ibaiak jasaten ari diren egoera bereziak ahalbidetu du gaixotasun honek hainbesteko eragina izatea. Espezie honetako arrainak asko ahulduarazi ditu, hala nola errekak dakarren urremari txikiak, uraren tenperatura altuak, gizakiak eraldatutako ibai bazterretan sortzen den fluxu laminarrak edota oraindik ere ibaira botatzen jarraitzen diren isuriak. Eragile askoren elkarketa izan da beraz arrazoia, eta ez esaterako isuri industrial kutsakor bat. Dena den esan, datozen egunetan espero diren euriten ondorioz, egoera hobetuko dela aurreikusi daitekela.